Arratsaldeon eta mila esker prentsaurreko honetara etortzeagatik. Prentsaurreko honen helburua EH Bildu udal taldeak 2021. Urteko tasa eta zergen eztabaidan aurkezturiko proposamenen berri ematea da. Honetaz gain, gaur bertan antolakuntza batzordean eman dugun bozkaren berri emango dugu. Koronavirusak eragindako pandemiak aspalditik bazetorrela atzematen genuen krisi ekonomiko eta sozialaren azelerazio ikaragarria ekarri du azken hilabeteetan. Eta horren ondorioak noraino helduko diren zehaztea zaila bada ere, hurrengo hilabete eta urteetan inoiz ezagutu dugun errealitate sozioekonomiko bortitzenari aurre egiteko prestatzen joan beharko gara. Horregatik, jakinda zerga eta tasen bilketan gaitasuna mugatuta eta margen handirik ez dutela, 2021. Urterako zerga eta tasen proposamenaren helburuak gizartean krisia modu bortitzenean pairatzen ari diren herritar eta kolektibo zaurgarrienak babestea izan behar du. Diru-sarrerak mantentzen edo handitzen saiatzearekin batera. Horretarako, gehien dutenek ekarpen handiagoa egin behar dute, ezinbestean. Aurreko astean, udal gobernuak aurkeztu digun proposamenean 1,2ko igoera aurkeztu zigun. Tasa eta zerga guzti eragiten zien igoera honek. Baita elkarguneko kuotei ere. Beraz, datorren egoera ikusita gu ez gatoz bat igoera honekin. Horregatik, EH Bildu udal taldetik, aurten beste urteetan bezala, jarraian aipatuko ditudan 3 proposamen ekarri zituen udaletxeak. Alde batetik, KPI negatibo bat izango dugun heinean, udal zerga eta tasen izozte bat eskatu genuen. Hau da, ez igotzea, ez jaistea, mantentze bat. Horretaz gain, urtero eskatzen dugun moduan, etxebizitza hutzen gaineko zergaren errekargoa eskatu genuen. IBI delakoaren errekargoa. Foru arauak ahalbidetzen digun bezala, etxebizitza hutzak errekargatu eta horrela gehien dutenek gehiago ordain dezaten eta honetaz gain alokairuaz sustatu. Azkenik, aurreko urteetan aipatu bezala, ur eta hondakinen tasetan behar gehien dutenei laguntzeko eta fiskalitate progresiboan aurrera egiteko diru laguntza lerro baten beharraren berri eman genuen. Hori guztia horrela, gaurko antolakuntza batzordean udal gobernuak bigarren proposamen bat jarri digu mahai gainean. Proposamen horretan, ezaugarri nagusia ondasun higiezinen gaineko zerga edo IBI delakoaren izoztea izan da. Ikusita, IBIa herritar gehienei edo denei eragiten diren zerga garrantzitsuenetariko bat dela eta honen izoztea ekarri dutela, EH Bildu bere ezezko bozka abstentzioaren alde mugitu du. Hala ere, oraindik eta osoko bilkura bitartean irekita gaude udal gobernuak negoziatu nahi badu eta gure babesa lortu nahi badu tasa eta zerga guztien izoztearekin. Ni esker, eta galderarik, baldin badago. Ez orokorra zer da, tasa danak izoztia eskatzen zutela, ez? Bai, tasa zerga danak 1,6 berrin izozte bat eskatzen dut. Vale. Ez beste lan igarri.